Nora zoaz? Orain. Tok, tok. Eta Txanogoritxu iritsi zen. Bale, Haren ehiztaria. Zer galdetzen du ehiztaria? Non dago? A ber, Lukasek. Otsoaren sabelean. Sabela irekiko diot. Venga, ireki, Lukas. Eta prestatu Txanogoritxu tamen. Venga, ireki. Ramona! Txanogoritxu! Kaixo, ehiztari! Eskerrik asko ehiztariari. Eta horrela bukatzen da, antzerkia. Hau egin duzute super ondo. Txalo bero bat! Fuerte txaloak!